Enpatia bestearen lekuan jartzea omen da. Banik nahiago dut norbaitek ni ulertu eta laguntzen jakitea. Zure beharrei irtenbideak ematea, hipoteka erosoa, Laboral Kutxa. Gaur Aizkolegi mendia igoko dugu. 851 metro dituen mendi bat da. Hemen Bertizeko Parke Naturaletik hasten da ibilbidea. 21 kilometro ditugu, jun eta itzuli. Beraz, hasiko dugu gaurko mendia. Animo! Bidegurutze txiki batera heldu gara eta bidean zehar horrelako kartelak aurkituko ditugu. Aizkolegi markatzen dutenak. Gure bidea jarraitzeko, kartel hauek jarraitu eta tontorreraino iritsiko gara. Goazen ba! Lehen esan bezala, beste bidegurutze batera heltzen ari gara. Kartela jarraituko ditugu. Hemen aurrean ere bai, hurrengo kartela daukagu. Aizkolegira 8 kilometro besterik ez zaizkigu falta. Beraz, aurrera goaz. Animo! Bueno, egunon, hemen Bertizen gaude, enara abiatu egin da Aizkolegiruntz, gaur, esan bezala, Aizkolegiko naturaren arloko gaiak ikusiko ditugu, eta hementxe gaude, Bertizeko abiapuntuan, Aizkolegiko bidea hasteko prest. Hementxe Bertizen aurkitu dezakegu, edo hementxe bada puntua agian Nafarroaren garrantzitsuenetarikoa natura eta basoak ikusteko aukerarekin. Irati, Urederra eta Bertiz izango lirateke Nafar mailan bisitari gehien izaten dituen gune horietakoak. Hementxe saiatuko gara, bai animalia basatiak, zein haien artean ezaugarri batzuk saiatuko gara esplikatzen, batez ere, oreinak, okilak, eta, bueno, hementxe bertan aurki ditzakegun naturaren arloko berezitasunak saiatuko gara pixkat zuen ganatzen. Esan bezala, hemen Bertizen, abiapuntutik, ene atzekaldean badaukagu jardin botanikoa. 1984 urtetik, Bertiz, parke naturala da. Eta honen ezaugarri bat, hemen atzekaldean daukagun jardin botanikoa da. Espezie dezente ikusi ditzakegu, baina gaur ez gara hemen etenduko. Jarraituko dugu gure bidea, Aizkolegiruntz. Aizkolegiko bidean, malda bera, oraindikan,
ikusten dira bai larreak eta inguruan basoak. Leku hauek oso garrantzitsua dira eta haien ekosistema naturala orkatz eta oreinentzat. Justo hemen bizilagun badakagu, arra, bere adarrekin enkaporatuta dituenak, eta hementxe zaunka ari da ea haren territorioan defentsan. Askotan ikusten ditugu animalia hauek gure basoetatik ateatzen eta larreetara haien egunerokotasuneko ibilbidetan. Bueno, hainbeste berdetasuna badauka bere erantzunkizuna prezipitazioan. Orain, grabaketako egunetan, udaberrian gaude, eta atzeman dezakegu prezipitazio honen emaitza. Badaukago hemen bertizterreka, hazten duela hemengo ibai nagusia, lehendabizi Baztan ibaia, eta gerosiago Bidasoa ibaia. Gaur, Bertizaranan gaude. Bertizaranan 3 herri aurkitzen ditugu. Oieregi, Narbarte eta Legasa. Oraintxe bertan, erreparazioan gaude eta hemen Oieregiko auzo hontan zubi eder bat aurkitzen dugu, Erdi Aroko zubi eder hau, eta ondoan berriz 18. mendeko jauregi erraldoi bat. Hementxe, nire atzekaldean, erreparazea jauregia daukagu, 18. mendeko jauregi ederra, baina Erdi Aroan hemen gaztelu bat zegoen. Gaztelua alde batetik bidea zaintzen zuen, eta baita lehen ikusi dugun zubia, Bidasoa ibaia zeharkatzen duen zubia. Oierekik, 70 bat biztanle ditu, eta herriko etxeetan ikus ditzakegu Bertizaranako armarria, Bertizko armarria. Berez, armarrian lamia bat aurkitzen dugu, lamia ibai ondoan bere orratza eta ispiluarekin. Oraintxe bertan, Narbarteko herrian gaude, berez hemen daukagu bai Narbarteko sarreran dagoen zubi eder hau, eta nire atzekaldean ikus dezakegu palmondo batzuk eta Narbarteko eliza. Narbartek ia 300 biztanle ditu, eta Legasakin batera izanen ziren hemen zonaldeko herri handienak.
Gabik lehen komentatu bezala, Bertizeko lorategi parkean, aurkilen aztarnak ikus ditzakegu. Beti gora doazen zuhaitz ezberdinetan. Hauek hilda daude, baina benetan aztarnak politak dira. Bidean jarraituko dugu. Beno, hemen beste bide gurutze txiki batera heldu gara. Gu gutxi gora bera 8 kilometrora damatzagu. Eta hemendik ere bai, Plaza Zelaitik Aizkolegi mendira beste bide bat dago. Gutxi gora 4 kilometro izango direnak. Guri 3 kilometro geratzen zaizkigu tontorreraino. Eta bidean zehar lainoak izan ditugu. Baina, badirudi poliki-poliki eguraldia hobetzen doala eta goian ere kiston bistak izango ditugula. Goaz gora. Bidean barna horrelako panelak aurkituko ditugu. Hemen batez ere paisai inguruz hitz egiten duten panelak dira. Eta Bertizeko naturparkari buruz hainbat ezaugarri bitxi ematen dizkigute. Interesgarria iruditzen zaigu horrelako panelak irakurtzea. Deskantso txiki bat egiteko aukera ere badugu. Hemen 2 eserleku ditugu eta azken txanpa egotzeko 2 kilometro terdi edo inguru ditugu. Hemen ere bista paregabeak ditugu, baina gaur lainopean gaude eta ez dugu aukerarik izan. Hemen gomen inguruak ikusteko. Deskantso txiki baten ostean goaz gora. Azken txanpa dugu aurretik. Iritsi gara, Jauregi da, Aizkolegi mendira. Egia esan ez dugu oso eguraldi ona hemengo parajeak ikusteko, baina bai Jauregia disfrutatzeko. Jauregi hau Pedro de Zigak eraiki zuen, bere kondaira baten bidez, bere maitalea Biarritzaldean ikusteko. Egia esan kondaira polita dirudi ez, leku paregabea dau eta berez kriston bistak ikusi ditzakegu hemengo aldetik, gaur ez da eguna berez, baina saioa eta mendi pilo bat ikusteko, Baztan inguruan dauden mendi pilo bat ikusteko aukera daukagu. Ibilbidea 11 kilometro izan dira, 740 desnibelakin, gutxi gora bera. Eta, igoera nahiko konstantea da eta nahiko polita. Bidean zehar, lainopean egon garen arren, zuhaitz ezberdinak ikusiko aukera izan ditugu. Eta bide oso polita eta gomendagarria da, bai familiakin egiteko eta denborakin Jauregi hau eta gure pistak ikusteko. Orain, berako bidea tokatzen zaigu, eta kasu honetan pista hartu ordez bider zidorrak hartuko ditugu. Eta bide zidorretatik barna, 11 kilometro beharrean, kilometro bat gehiagoko bide izango, 12 kilometrotakoa gutxi gara bera jaitsira beraz. Orduan, bagoaz disfrutatzera jaitsira honetaz. Ale!
Hemen Bertizen atzeman dezakegu lanbide zaharren aztarnak. Hemen gure atzean karariaren labea daukagu, hementxe kare bizia ekoizten zen. Haren prozesua kararria barruan sartzen zen eta egunez zutearekin edo beroa bilatzen labetu egiten zen 1000 graduetara. Hasieran kea beltza da, baina zuritzen denean azten dira ja ateatzen, osten kare bizia ateratzeko. Bide honetan ere aurkitzen ditugu txindorrak gure arbasoen beste lahanbide ezberdin bat. Urtez, gizakiok erabili ohi ditugu naturak ematen dizkigun ondasunak. Hementxe, bai kararria, bai zura, erabili ohi ditugu bai gure etxeak berotzeko, zein gure etxe bizitzak babesteko hotzengan. Bidean topo egin dugu kare labearekin eta txondorrekin. Badago orain berri den beste leku berezi bat hemen Bertizen badela behatoki edo jait bat natura pixkat hortikan disfrutatzeko. Bazen ikustera topo egiten du. Bertizen aurki dezakegun beste bitxikeri bat izango litzateke hemen atzean daukagun jaida edo behatokia. Azken aldi hontan naturaren disfruterako edo hainbat profesionalak erabiltzen dituzte olako izkutalekuak. Hemen sar gaitezke eta esperoan egon, bai prismatiko batzukin, bai argazki kamera batzukin, eta naturaren prozesuak hemen pixkat behatzea. Azken aldi honetan oso arrakasta handia izaten ari dira olako eraikuntzak. Ze ez ditugu hegaztiak, ez animaliak molestatzen, eta ikusteko posibilitatea daukagu. Bakarrik behar duguna da isiltasuna eta pazientzia. Bertizen aurki ditzakegu hemen beheko maldetan batez ere aritzen basoak. Pixka gorago, aldiz, pagadiak aurkituko ditugu. Basoen garrantzia antzematen da, hemen Bertizen aurki ditzakegula Europa mailan, Iberia Penintsulan agertzen diren okilen 7 espezieak. Bai txurita beltza direnak, okil handia, okil txikia, gibel nabarra eta artaina, lepitzulia, okil beltza eta okil berdea. Haiek ikusteko edo entzuteko garai hoberenak, gure basoen hostoak
agertzen diren baino lehenagoko hilabeteak izaten dira aldiz, martxoa eta apirila. Urtean zehar, oso errez ikusi ditzakegun izaten ohi dira haien aztarnak. Hemen atzekaldean, haiek eragiten dituzten enbor ustelen zuloak agertzen dira. Haiek, enbor ustel horiek, horietaz elikatzen diren larbak, arrak, edo larbetaz elikatzen dira. Hemen bertizen, aurki ditzakegu, enbor asko usteldutat, bai zutik, bai lurretan. Gainera, fenomen hori urtez eman ohi da. Ze Pedrozigak horrelako funtsak defendaten zituen. Ze basoak bere garaian ez zituzten horako esplotaziorik. Eta enbor ustel horiek mantendu egin ohi dira eta etxea eta jakia eman diote historian zehar hemengo okilien espeziei. Hemen dugu Javier, Juana Berria, Iribarren, Narbarteko barridia, betikoa ez, hemen sortu gainera. Bai. Gainera hemen daukagu hemen zure sortetxea, ezta? Bai, hau da, bai. Eta, bueno, zu mendien itzen zinen, ez? Bai, Frantzien. Eta gero baita, naski hemen inguruen ere, Frantzien bai, baina baita ere, aizkoleginta aitu zinen baita ere, ez? Aizkolegin aitu nizen, bai, lan ipizko bat. Aitu nizen hor. Zauniz mi aitu nizen. Bai. Hor ginen, hor biegara. Eta hor zeiten zinuten, arbola gota? Aizkolegin markatu. Markatu? Markatu, bai, arbola markatu. Hoi intzuten konteo bat, jakitiko ze produzentzun urtean, urteko histori dena, zenbat denbora egiten arbola, dentik, hola. Klase-gu, dena neurtzen zen. Xuritxe eta furtikulekin, hori erto, diametrua. Bai. Eta hola, hitz ginen, lau lagun, eta bat listero, arek apuntatu. Ze klase zen, hori, zenbat neurtzen zuen, diametrua, eta hola, hortan, pesatzen joan eguna. Goti eta beti. Beharrik azte ginen. Eta magara oango, zini bilite mendik horreia. Orduan, txiltzen ginen, bai, diputazioneko, bai. Eta mendien berriz zelanak iten zinuten? Mendien arbola bota, bai. Bota. Norbati landatuko zitu, bere isetorko ziren berriz, dakit. Gu bota. Eta ero hemen inguruen taola, zaututuzu txondorrak eta iketza egiten eta... Ikatziken iztu zautu. Nolekin ikatzeztu zautu. Nik zaututena bakarrik atia, nire atia, eta zena. Azten zuen, junbilan. Eta joaten zen zaldikin dekartzen zituen zakuk, ikatze inaia, karrete bastarera. Eta ni han espetzen karrete bastarera han egoten izan. Eta bat zuen zaldikin karrua eta karru kargatu, tetxera. Ikatzikera nintzen behin jagatu.
gaztegira. Belero, famoso belero, errantzun guratxeak zagit. Zule jindi durire, beltza ikatzen zuen. Orden gaur egungo lentzero bezala. Tipor, boi beltza guixa, aixa, etxien garbitzen, hilabate guzin. Ikasoa, utxarra dekentzeko, Eta iketzan, baina mendien iten zuen ez? Hemen aitzen zen hemen iketza iten. Sumilan. Sumilan. Guratik hartzen zuen herriko, eskatzen zuten zu bizako, lau. Guratik hartzen zuen denak eta karun kargatu eta karri. Leheni bajatu mendetik beti, eta gero horrat, herriro nat, kargun. Zein ez eskatu zuen, Eta gero, hemengo jendia eta itzen zen lanean, bertizko oianan aitzen zen? Ez, bertizko oiana ez da teola, Oain berriki arte ez da izan du. Bertizkoa lehenago zen gauz bat eder ikusteko. Oain da porkeri bat. Bai? Oain porkeri bat. Bueno, jenda tortzen da kontenola... Bai, berzerik ikusten duika, etortzen dela, Bai, legon ontzite hemen batek, katalan batek, jan nuntzen, zautzen un restaurante Cuco. Eta erain, restaurante Cuco? Sí, no, estamos cerca, pero no lo encontramos. Está en Sosaya. Sí, Sosaya eta joan zen. ¿Y de dónde es usted, galdetu? Sí, de Cataluña, soy catalán. Son va. Viene cantidad de gente aquí de Cataluña. No vamos a venir aquí, pero esto es un paraíso, Arrantzula. Neri, hemen txatari. Bueno, estoy contento con esto. Ya piense ir al señorío de Bertiz de Arañonta. Por lo que he oído, eso es una preciosidad, Arrantzita. Bueno, pues vaya muy bien. Es muy bonito reino. Se hará más señor. Jolín. Lehenago zer zegoen... Kapazten kotxe buelta mantabiateko eta linea berriz. Lehen hemengo mendik eta zer ziren, zainduago... Garbita, elegante zagon hor, hori zen elegantzi. Bueno, hori matxeduna zazia. Bai, besta... ez dire mendik lan zen, lehenago nekazaritzakin eta hola eta aldiro ere mendik garbitzen ziren. Lehenago xerrik ere kartzen... Hemen aiatu dit zerrik, Andaluzet diritik kartzen hona zerriak, zerri beltzak, Zerri beltzak? Unate, kaso, Guk ere bak, itxeuziteko, mendi, doneste beti, zuitatik, aranaztik, humilatik, dena. Betetzen zen hori zerrik. Orain! Orain zuzu jo. Hau da, zerrik eta hazienda eta kenduta ondoren, zure ustez, makurrago dagoela. Dena zikindu da. Aritz amerikano porkeri horrek, ez da pikorra de utxe egiten, dena jotzen da, dena burun hili bino gehiuzo, hori porkeri bat da, ez da jo, hori porkeri bat. Hemengo aritza. Hemengo aritza eta gaztaina gaitzak galdu du. Bai. Hoi da. Bai, tinta edo gaitasuna, bai. Ez da, klase den hori, bino. Gaztaina unit, hori. Esatia, bino, gaztaina una hor. Ez da hor. Joralak, horrenin. Gabategun, basontza harrandu ikiri behira. Ja, norbait toznote den tiro bat jatzera. Aizkolegi mendia Bertiz Arana bailaran kokatzen da, Bertiz Naturparkearen barruan. 851 metrotako garaiera du, eta gailurrean Pedro Ziga Bertizko jauntxoak eraikitako jauregi bat topatuko dugu. Bertara igotzeko ibilbide ezberdinak daude. Guk Bertizeko lorategitik doana aukeratu dugu. Abia puntua 150 metrotan hasiko dugu, eta Aizkolegira joan etorria egin ondoren, guztira 720 metrotako desnivel positiboa eta 21 kilometro egin izango ditugu. Bertizeko oianeko pagadien artean fresko ibiltzeko eta natura arnasteko ibilbide paregabea da.
Bukatu dugu gure ibilbidea, eta poliki bagoaz ja azkeneko txanpa honetan eta lorategi hau hasi dugun legutik ja ikustera. Beno, 12 kilometro egin ditugu gutxi gora bera, jaitsieran eta hasieran pista hartu dugu eta bidezbidor batetik bukatu dugu gure 12 kilometroak. Hemen gure hasierako puntura bueltatu gara, jada. Bueno, hau izan da gure ibilbidea egun honetan. Eguraldia, egia esan, denetarik izan dugu. Hasieran, lainopean hasi dugu gure ibilbidea, eta, 7 orduz eta gero, ezin izan dugu gure parajea horren beste disfrutatu goian, lainopean godelako, baina, orain ja jaitsiera, basotik zehar, egia esan oso polita iruditu zaigu. Bukatzeko, hemen egin ditugun 21 kilometro hauek, egiteko gomendio pare bat botako ditugu. Bidean barna, iturriak daude, baina oso garrantzitsua da beti motxilan ura eramatea. Gaur ez dugu oso eguraldi ona izan, eta oso gomendagarria da bertan ere zira eramatea. Baita txaketaren bat, beti badakizu baztanen eguraldia azkar aldatzen dela, eta motxilan beti arropa eramatea gomendagarria. Bukatzeko, hori izan da gure ibilbide osoa, 21 kilometroak, Kriston parajeak goian, Aizkolegi mendia izugarrizkoa, eta Kriston jauregi polita ikusi duguna goian. Besterik gabe, hurrengoan ikusiko gara. Ikusi dugun bezala, gure paisaiaren erantzunkizuna izaten da, edo izan da gure abeltzaina edo historikoki bai baztanen, bai gizakiok eraman dugun gure basoen eta mendien ustiapena. Hementxe, nire atzean, ikusi dezakegu nola naturak aurrera egiten duen abeltzaina bertan bera gelditzen denean. Guk neolitikotik erabili ohi ditugu abeltzaina bai gure bizi modua aurrera eraman ahal izateko, eta bai ardiak, bai behorrak, bai behiak erabili ditugu gure garapena sortarazteko, eta horrek modulatu egin ditu gure paisaiak, gure mendiak eta ekosistema. Hementxe atzekaldean ikusi dezakegu zer gertatzen den gure larreekin, gure abereak mantendutako urtez eta urtez erabilitako larreak, behiak edo animaliak kentzen ditugunean. Ikusten badituzue, hementxe pagadiaren pean larre hauek garatzen dira, eta urte bat pasa denean abeltzaina edo abereak kendu dugunetik, altzek gora egiten dute, eta adibidez larre hontan ikusi dezakegu beste ezaugarri bat, landare basatiak, adibidez Asphodelus delako orkide hauek aurrera egiten dutela. Urteak eta urteak pasata, azkenean garatzen da gure Nafarroaren iparraldean dauden basoak. Lehen ikusi ditugu bai ariztiak, bai pagadiak, eta larrez pixkat inguratuak. Aizkolegiko basoa ikusten dugu gure atzean, Bertizeko goi partean. Hemendikan pagadia oso ongi ikusten da. Lehen ariztiaren ezberdintasunak antzemanez. Ikusten badugu, paisaia, orografia, gure maldak hemen Bertizeko haranean, baztanen, gure mendateak, gure mendiak ez dira soberan maldatsuak, eta ezetasuna bereizten du pixkat basoen distribuzioa.
Neolitikotik biztanleria banatu ohi da, bai baserrietan, bai auzoetan, eta ustiapen modua izan ohi da, bai basoen eta larreen pixkazura eta abeltzantzaren inguruan. Lan horrek, urteak joan, urteak etorri, egokitapen edo modulatu egin du gaur egun ikusi dezakegun paisaia. Bai goiko pagadietan, bai larre eta soroetan. Hemen gure atzean, Bertizeko oilanaren bista ederrarekin, agurtu nahi zaituztegu. Enara heldu da tontorreraino, Peio erakutsi digu bertako herrixkak, eta espero dugu egun eta eguzkitsu honekin saioa gustatu izana. Hurrengora arte. Gutxienez, bai, basontzak eta orain izintire lehenago baino gehiago, ez? Edo gutxiago? Basontzak, guain, Araneko baratzen, basontzak, kieto. Nekune kontatu ilune horrein joan, eta baietz 10 dozena harrapatu. Bai? Bai, baratzen. Arani hor basarri urtan. Ez dakit ez egin. Eta, joan da, neheteko joan da, hori. Aldatu da orduen. Arronti. Hori ez du honik, hori ez da... Lau jende horra edirena lanin, ez dakit. Bai, ez, hori ja mendire etortzen direna, pasaietan? Bai, pasaietara, bada hemen zu bizitzaren itxiuntan bizitutako bat, Juan du izena. Bai. Gura joaten da, nola errentzunik, kuarrila atendu da, eta hemen da bidi horrat, eta hemen bidi harat, eta hemen amartu horrat, eta hori biltzen dire, bere... Ez da bere kulpa, matinte jornal bat, eta segi. Bai, azken finean, hori ez, horrein da aldatu da ez. Lehen eta, nekazarik eta ibiltzen ziren, zerrik eta, orduen ja mendie, berze modu betian zegoen, eta... Orruntzen. Bi guarda ziren orduan, eta... Ekin kaso, oain? Bi guarda eskupetekin. Bate basun, rifli, etzun munizionerik. Ja, zuzenian riflia, ja. Etzun munizionerik ere. Rifli zarron zait, burni puzka bat. Etzun munizionerik. Ni badaki batek munizionin lumentzuen horre kiatzen bizin jendiri. Bai? Bai. Horregatik etxoten maten dibutazionen. Peligru fugaronten. Tiatuko lo izitziko airera. Bai. Diferente da. Bai. Baina hori zuzenian ja... Aite y nada, no hay duda. Eskerrak orden bazen punteri txarra, ez? Txarra? Bai, jendik asumaten zuen, Bai, normal. Gizon honen mantzitxo munizionik horren riflindeko. Animaleko pildora biteko, eta kondizionikin ikusten muzun joizin hori dakitu da. Jazta, hori da. Ikusten muzun ujoizin horreri, eta ez tiatzeko, Ez, txelo tiatik. Permisun bezala mantzen horre. Joder. Entabiziko ninkusizun bezala, hemen kopetuntan. Bai. Kusizun bezala, alto eta... Korrifle zarra. Gastu bezi dibente ahi ba. Zuko erantzuna punteri txarrazun bai. Bai, eskerrak, bertzenaz. Bertzenaz horre ditzen da itzatu. Bai, guarda, celebre guarda zen. Lanin eginelek, horra eginei lanin, lau lagun, eta listeru bor. Eta listeru zen, pisifatorikua. Bai. Morraz, pisifatorikua, morraz. Bai. Morrazen semia. Mogireko pisifatorikoa. Bai, horko semia. Eta hor bizizena, Dabi, zu izena, Dabi morraz. Eta,
alde txarra zago, eta bueno, ez diu segitzen laula lan integoazen hemen dek. Kixo horretako txabola, ez da batez zuti badagore, ez da nola inden ura. Bueno, abitze garkun erreka txar bat, amestiko erreka deitzen zaio. Bai. Eta zantziren amorrik, eta atatxuk amorren bat, bidado, iruna, ja, bat, izune elurrete huria. Eta, bueno, antxea ze, eta utzi makutu, utxile utzi eta arrantzan, ondarre bustitzen, jo segio. Eta bain juleik bosei amorre edo zazpi, ez da izatzen jo, nahiz ogitzen ja, alto, guarda. Felipe, guarda. Eta manos arriba, me cauen. Manos arriba errantziun ikusi zule gura bizibateko ezaginen eta guk arrantzan. Peskau bizko jamazko jo. Eta, eta hau bizibatorikua. Manos arriba dena bidaskatu lazpiti goiti, txabolara. Eskuguratu, jo motxile bizkarren, eskuguratu eta arat. Eskugarren, eta guardan txola zen ura. Arek, jazutzuk ez, ze fundamentu, ze juko berotasunarekin, guk amorrik erren impatu eta xingarrakin botatzen, gatzik xingarrako oligura botatzen gaintik, urinura. Eta guardak trago gure zatotek. Ietakio. Da, ez gara moskortu zen. Ah, majo. Moskortu da guarda lo. No eta zok eskapo. Ese gu jan, tranquili, igual lo zagolega zorraka baten. Ati etxe, guardari eta matxa. Haren rifli lurri motaria eta ati etxe gino sokatxa horretek egin. Ah, bueno, orden bazuen aukera berak ere hortik atratzeko. Ba, berak bazun giltza. Ah, bueno. Bai, seguro. Negu sokatxa horretek lotu eta agua horra baina. Pasatzen zekila ateko izitxera. Anutzi ginen, bai, hoi Felipe guarda, ba, karro, Ba, izan bat. Zon, kolerik handien hartu zuena, bizifatuko iriko hori hartu lan. Karo, arraina hartzen eta berak bizifateriko... Hori, bizifateriko beratia guarda zen. Eta tezu kontu batzu. Bai. Pues holaxe, pues mi esker, Javier. Bai, ez da zerretik. Bueno, ba, segituko du orden. Lasai. Bueno, ba. Batre beldurrik ebe jorban. Bai ez? Ez agolako peligurrik eta... Ez, hemen ez da. Hau leku lasai da. Hau inukerregu bilitu eta bato bertze bai. Bueno, ba, orden, segituko du orden. Bai, lasai. Bueno, vale, gero arte. Gero arte bai. Oraintxe bertan, Legasako herrian gaude. Legasan baita aurkitzen ditugu bi zubi, ez Narbartekoa edo Oieregiko zubiak bezain zaharrak. Baita bihar ikusi ditugun bi herri hauek bezala Bidasoa ibai ertzean dago. Eta hementxe ja bukatzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Empatia bestearen lekuan jartzea omen da. Banik nahiago dut norbaitek ni ulertu eta laguntzen jakitea. Zure beharrei irtenbideak ematea. Hipoteka erosoa. Laboral Kutxa.